Magisteritza egin eguen, gainera pentsa horik gero ikastoletan klaseak emango zela. Bai. Segaitik, bai Felipe Goienagak eta Josu Arenazak, tartu handiok izodien nire ilegaz, eta egun baten dinostie, zer ikisiko duzuzuk? Ondino hasi barin ningoela. Eta nik uste dut enfermeria izango nazela, eta ez da izer, eta zeritik ez duzu ikusten magisterio eta holan ikastoletan klaseak emango duzu, eta azkenean, apurtxuet nire momentu horretan izen nintzelez, bakizu gazte denporan, Euskal Herria eskatu behar dugula, eta bertzaten duen horregazia, hasi nintzen magistaritzara, eta egia da, ondo. Gustura basala gero, ez da? Lagunek ez eta oso ondo, baina, ze pasatu zen, horregon zen irakasle bat, filosofiako irakasle bat, eta hori kanporatu egin zaudien, kanporatuk eran, guk firma batzen egon ginen lau persona, beran alde egoteko, eta gero deklarazioetara juiziora eta joan ginen, orduan hori dela eta, fitxate egon ginen, argi egon zen, eta zauzkoen azterketa batera, azken azterketatara presentatu, eta zauzkoen Goikotxea, Bidaurrazaga, ez da inor, Bizkarbuenaga, yo os podéis marchar aquí, que aquí no vais a probar magisterio. Eta orduan, zer egin genuen, Gasteizera joan ginen, eta amaitu genuen.